Hurrengo astean ospatuko dira alegin herriko jai nagusiak. Festa egunen atarian, Alegiako udalak lanketa berezi egin du sexu erasoen inguruan. Ekainean udalak herriko hainbat eragilerekin elkarlanean sexu erasoen aurkako protokoloa garatu zuen. Jaietan erasoren bat gertatuz gero, erantzun koordinatu ematea da protokoloaren helburua. Herritarren kontzentzian ere eragin nahi da. Erasoren bat somatuz gero, jarrera aktiboa izatera bultzatu nahi dira herritarrak. Herriko festetan ez da kanpaina berezi ere egingo da alegin. Lehelo hori duten pegatinak banatuko dira, eta erasoen aurrean nola jokatu behar den informazio ere emango da. Herriko neskatalde baten ekimenari esker, gauetan etxera joan nahi dutenei laguntzeko hitzorduak jarriko dira. Etxerako bidea taldean egin nahi dutenek oraindik bidegurutzean izango dute elkargunea. Asteazken gauetik hasi eta igande gauera bitartean ordutegi ezberdinak finkatu dituzte. Asteazkenean ordu 2 eta 4, ostegunean 3, ostiralean eta larunbatean ordu 2 eta 5, eta igandean berriz ordu 1.